25 votos para Eider Mendoza, 24 votos Mayalen Iriarte, 2 abstenciones. Bai, eskerrik asko, beraz, gure araudiaren arabera, hautatua izan da aldun nagusi berria, kasu honetan Eider Mendoza Larrañaga. Zorionak. Diputatu nagusiaren agur laburra. Aurrera, Mendoza Andrea, zurea da hitza. Laburra aipatu du Xabierrek eta ni emozioz betea nator gaur. Nire lehen hitzak ditut hauek Gipuzkoako diputatu nagusi gisa. Eta labur bada ere, 3 mezu partekatu nahi ditut zuekin eta lurraldeko herritar guztiekin. Esker oneko mezu bat, konpromiso bat, eta eskaera bat. Esker ona, benetako ohorea eta ardura delako Gipuzkoarron borondatearen ordezkari izatea. Benetakoa. Eskerrak eman nahi dizkizuet nire aldamenean zaudeten pertsona guztiei, batzarkide guztiei, alderdikideei eta gizarte osoari. Esker ona, maila pertsonalean, etxekoei, Mateo, Leire, Matxin, Lander eta Iker, aita, ama, Mikel eta Amaiari ibilbide honetan guztian zehar nerekin egon zeratelako eta eman didazuten babesagatik. Atxite eta amamari beren ereduarekin herri honekiko maitasuna zer den erakutsi zigutelako. Nire lagunei, lankideei, Markelengandik hasita, Gobernu Kontseilu osoari, Gobernantza Departamentuko zuzendari eta langile guztiei, Aldundiko lankide guztiei, maite zaituztet danak, asko. Eta esker berezia ere, lurralde honetan eta munduan, mendez mende, hamarkadaz hamarkada politikagintzan konprometitu diren emakumeei eta berdintasunaren alde lan egin duten pertsona guztiei. Historian lehen aldiz, Gipuzkoarron ordezkaritza demokratikoa gorpuzten duen gobernuak emakume bat izango du buru. Emakume hori ni izatea zirkunstantziala da. Mugarri honen atzean dagoen bidea, bere esanahia oso balio sakonekoa da ordea. Goraberak gorabera, gizarte bezala aurrera egiten jarraitzen dugula eta jarraitu behar dugula gogorarazten digulako honek.
Horregatik, une honetan, gure herrian eta lurraldean politikagintzaren bidea urratu duten emakumeen lana goraipatu nahiko nuke. Kolore politiko batekoak edo bestekoak izan, alderdi bat edo bestea ordezkatu, gizarte hobe eta justuagoa eraikitzeko asmoarekin politikagintzarako urratsa eman zuten emakumeak. Gaur baino askoz ere garai zailagotan. Hainbat eremutan, azken hamarkadetan, hainbat eta hainbat emakumeek funtsezko lana egin dute gure herriaren eta lurraldearen erakundeak eta autogobernua finkatzeko. Gure osasuna, hezkuntza eta ongizatea bermatuko zuten politika publikoak garatzeko eta elkarbizitzan eta kultura politiko demokratikoan aurrera egiteko. Argi eta garbi azaldu nahi dut, emakume horien guztien ispiluari begiratzen diodala. Neure egiten ditudala haien balioak, printzipioak eta grina. Eta onena emango dudala Gipuzkoar guztion ongizatea, aukera eta eskubide berdintasuna bermatzen jarraitzeko. Nire onena. Orain ere, dena dugulako egiteko eta askatasunaren eta aurrerabidearen aldeko lanak etenik ez duelako. Emakume aitzindari horiek bezala, nik ere politikagintza duintzen saiatzeko konpromisoa hartzen dut. Ziurgabetasun garaiotan, pertsona, eragile eta sensibilitate guztiak barne-barne hartuko dituen Gipuzkoa eraikitzeko gogor egingo dut lan. Arlo guztietan, ekonomian, gizartean, generoan, hizkuntza esparruan, gizarte berdinzaleago bat ehuntzeko. Eta amaitzeko, hasieran esan dudan bezala, nire hirugarren eta azken mezua eskaera bat izango da. Gustatuko litzaidake legealdi hau erantzukidetasunaren legealdia izatea. Esaldi famatuak dioen moduan, ez da garaia galdetzeko zer egin dezaketen beste gure alde, baizik eta zer egin dezakegun guztiok, Gipuzkoa eta Euskadi proiektu kolektibo bezala indartzeko. Izan herritar, eragile zein arduradun politiko. Dena gara beharrezkoak, inor ez dago soberan. Askoz gehiago da batzen gaituena, bereizten gaituena baino. Begiratu diezaiogun amankomunean dugun horri. Denona den etxea defendatzeko eta adostasunak eta akordioak lantzeko. Eztabaida politiko eraikitzaile eta zentzuzkoaren alde lan eginez eta oportunismoari atea itxita. Aldamenean izango zaituzte dalakoan danak, norabide horretan gogor lanean aurkituko nauzue. Badakizute zein den gure formula, badakizute zein den nire formula. Bihartik aurrera, lana, lana eta lana. Eskerrik asko zuetako bakoitzari. Mila esker.